Honintza naiz, honintza Horriozola Irizar, eta gaur hemen parte hartu dut dekolonitatearen mintegian, hain justu dekolonitatea eta estaturik gabeko herrien blokean. Eta EHUko irakaslea naiz, eta soziologiaren, nazionalismoaren esparruan ibiltzen naiz. Eta nire mintzaldian edo, hitz egin dut batetik, hemen gaur galdera batzuk sortu zaizkigu, ez? Ea dekolonialitatearen edo pentsamendu dekolonialaren oinarriek balio diguten, adibidez estaturik gabeko nazio gisa gure errealitatea aztertzeko, orduan lehenengo galdera hori zen, balio aldigu pentsamendu dekolonialak, eta orduan hor pixka bat aletu ditut postulatu dekolonialen oinarri batzuk, kolonialitatearen ezaugarriak ikusi, eta ondorioztatu dugu nolabait, baietz, baliagarri zaigula, bai mundu postkolonial batean, kolonialitaterik gabeko mundu batean bizi gerala dioten diskursoi aurre egiteko noski, tresnak eskaintzen dizkigulako menderakuntza, dominazio harreman horien mekanismoak aztertzeko, eta gero herri bezala, estaturik gabeko herri bezala ere, gure menderakuntza mekanismoak identifikatzeko ere balio digulako. Bigarren atal batean aztertu dugu pixka, eta aztertu dut gure aurrekoek Euskal Nazio Mugimenduan ze diskurso egon diren kolonialismoaz, Euskal Herria kolonia bat ote den galderari nola erantzun dioten, ez diogu galdera horri gaur erantzun, baina baina gure aurrekoek nola erantzun zioten, eta orduan hor ikusi egun laburzurrean Sabino Aranak okupatutako herri nazio gisa definitu zuela Euskal Herria, eta Frantziaren eta Espainiaren dominazioa hitz egin zuela, baita nazioen eta herrien arteko elkartasunaz, baita ere militarki eta indarkeriz arraza zuriak beste arrazak emenderatzea kritikatu zuela, hori guztia ikusi dugu. Gero egin diogu lekutxo bat Gudariri, Eli Gaiastegiri, Aranaren diskursoari ekarpen interesgarriak egin zizkiolako, Marokoko borroka, askapen borroka eta Euskal Herrikoa pixka bat alderatu zituen, elkartasun hortaz ere hitz egin zuen, inkluso Galizia, Katalunia, Euskal Herriaren aliantza hirukoitz batez hitz egin zuen, eta gero pasatu gera etaren diskursoan esaten denera, etak ere aurrez topo egin zuen aurrez aurre deskolonizazio prozesuekin, aurrez aurre topo egin zuen, eta orduan ikusi dugu etaren barruan ze bilakaera egon zen diskursiboki tesi antikolonialista horietan, ez? Hasiera batean, bi korronte ere zeuden nolabait, Europako estaturik gabeko nazioen susperraldia jarraitzen zuena, eta bestetik kolonialismoaren kontrako borrokena. Eta hor ikusi dugu nola, pixkanaka, hirugarren mundua deitzen dugun eremuko herrien ereduak hartu zituen, ez? Horietatik edaten joan zen geroz eta gehiago, eta Europa batuaren aldeko ideia pixka bat bazterrean utzi zuen, eta horrela segitu zuen eztabaidak tarteko noski, joan zen bere tesi antikolonialista hori geroz eta gehiago baita ere zehazten, eta hor ikusi dugu nola egiten zuen analogia, bai Europako estaturik gabeko nazioen borroka horren eta borroka kontrakolonial, hirugarren mundua deitzen dugun eremuko herrien borroka kontrakolonialen artean egiten zuen analogismo bat, okupazio badago, okupatutako herriak haustura bilatu behar du, eta leheneratu behar du, bereraganatu behar du bere nazio, hizkuntza, identitate hori. Eta bestetik egiten du ere borroka moldeen eta estrategiaren analogia, alegia, gerrilla gerrarena, edo iraultza estrategiarena, kolonializazio edo kolonialitate edo okupazio horri aurre egiteko. Hirugarren atalean aztertu dugu edo hitz egin dugu, ea zeintzuk diren gurea bezalako estaturik gabeko nazio baten menderakuntzaren gakoak zeintzuk izan daitezken, eta hor hartu ditugu kolonialitate, teoria kolonialak erabiltzen dituen 3 dimensioak, boterearena, dimensio politiko eta ekonomikoarena, jakintzarena, hori ez, zientziaren, ezagutzaren, epistemologiaren, dimensioarena, eta izatearena, alegia, subjektibitatearena eta identitate individual kolektiboaren eremua. Eta pixka saiatu gara ikusten Euskal Herria naziorik gabeko mendebaldean kokatuta dagoen estatu hori gabeko nazio batean, gurean,
ze kolonialtasun dauden edo. Noiz geran kolonialitatean beren biktimak, ze eremutan, ze dimensiotan, nola eragiten digun, eta ze momentutan izan gaitezken ere kolonizatzaile edo agente menderatzaile. Eta pixka bat 3 eremu horiek aztertu ditugu, eta ja 4. atalean saiatu gera nora goaz galderari erantzunez, ez dakite Euskal Herriaren subiranotasun politiko eta kulturala buruz hausnartzen, edo pixka bat ikusten dekolonialitatetik oinar edo dekolonialitateak eskaintzen dizkigun tresnak hartuta, Euskal Herrien buru jabetzan, ze estrategia askatzaile garatu beharko genituzken, edo nun daude ditugun erronkak. Osea, nun ditugun erronkak gure subiranotasun hori eskuratzeko. Eta hor batez ere erronketan jarri dugu, politikoa, estatu bat sortzeko prozesuarena, politikoa eta kulturala noski Euskal Herria euskaratik eta euskaraz ere eki behar dugula, eta gero noski zapalkuntza guztien artikulazioa ere aipatu dugu, eta begirada intersekzionala ere hobetsi dugu, eta nik uste horrela labur bildutuko nukela.